Astearte beltz honetan trapujale epaitzeko bildu gara hemen. Epaiketa hau zaila eta garrantzitsua da. Beraz, denon zein da trapujaleri egiten zaion akusazioa. Epaile jauna, Marina Azkarek esan du trapujalek 7 ardi hil eta lapurtu zituela. Baina hori ez zinezkoa da. Trapujale txintxoa da. Lezoko herria, ez alda egia trapujale urtero jaizkibeldi jaisten denean opariren batekin etortzen zaigula. Trapujale errugabea da. Noiz bait ikusi aldezue trapujale liskarren batetan sortzen. Ez alda beti txintxo portatzen gurekin. Ikusten, trapujale errugabea da. Trapujale errugabe, trapujale errugabe. Hori, eta bere ziriku guztiak gure argi gaixoak lapurtu zituzten. Beraien izan dira! Baina jauna, mugi guzien dut, trapujale, manoakin, bi barra dauzpatzen, Zirikuek ardien lapurretaren lekuko izan direla diote. Eta defentsarako frogarik ez dagoenez, baina nola ez dagoela frogarik, eta Manuelak esan dakoa zer? Lagunek ez dute balio. Lagunek ez dute balio, beraz, errudura ikusten dut. Mesedez iso, nahikoa da. Nahikoa. Epaiketa honetarako sententzia irakurtzera noa. Trapujale, aguazilaren eskutik eta kateaturik, herritik zehar, erio bidaia emango zaizu, plazara berriro iritsi arte. Orduan, igitaiaz burua moztuko zaizu eta sutara botako da. Honela, epaiketa bukatutzat ematen dut. Ala bedi!
egin. Burua moztu didate. Baina nik oraindik bizi naiz. Ezaztu trapujalen espiritua naizela. Inoiz akabatuko ez duen espiritua. Alaitu beraz zuen aurpegiak. Abestu eta dantzatu inauterien azkeneko honetan. Ni datorren urtean berriro itzuliko bai naiz. Hor plazan duzue trapujalen gorputzetik txorixua eta ardoa aterako dira. Jan eta erantza zuen nahi aina, adagota. Agur trapujaliak datorren urtera arte. Biba Lezo, biba zuek!